Mife taldea Lautada diskoaren aurkezpenean. Zaki zenbat kontzertu ikusiko nituen, baina kontzertu guztietan izugarria izan zen taldeak transmititzen zuen energia. Espero dut, hurrengo disko bat ateratzen badu Mifek, berez ere talde hura errepikatzea edo behintzat agian hobetzea, posible baldin bat. Red Hot Chili Peppersen Blood Sugar Sex Magic markatu ninduen diskoa buruz ikasteraino, gitarra parteak ikasten ibili nintzen, eta uste dut belaunaldi baten diskoa ere izan zela. Eta baita gerora Anariren Zebra diskoa ere. Izugarri gustatu zitzaidan, gustatzen zait, kotxean raiatuta dena egin disko horietako bat. Laura Marlingen Bob Dylanen bertsio bat, A Hard Rain is Gonna Fall, uste dutela, inglesez oso ondo esan ez badut ere. Bob Dylanen kantu asko bezala bertsioak agian originala hobetu egiten dut, eta kasu honetan niri behintzat hala egiten zait, eta bitarte horretan hasi naiz Laura Marling gehiago entzuten. Oso zaila egiten zait letra bat aukeratzea edo letra zati bat aukeratzea, baina bat orokorra esateko Rupert Ordorikaren Berandu dabiltza, hasieratik bukaerara eta luzea. Batola totem bat Tom Waits da, ez? Bere bilbide guztian egin dituen gorabehera guztiengatik eta horrela. Eta gero beste bat asko gustatzen zaidana, ekoizle ikuspuntutik eta ere John Parrish da. PJ Harveyrekin besteak beste ibili izan dena, eta izugarri ona iruditzen. Etxetik kanpo oraintsu arte streamingean erabili izan dut Spotify, baina orain aldatzekotan nago eta ez dakit aurrera begira zer egingo dudan. Etxean batez ere viniloan entzuten dut, eta erosi ere beti viniloan. Bi leku aukeratu ditut, bi etxe niretzat. Bata Alegiko gaztetxea, aspalditik maite dudana, bertakoa naiz. Eta bestetik Gasteizko Parral Taberna. Bietan jo izan dudanetan oso gustora jo izan dut eta gustora joko nuke berriz bietan. Aretoak noski, kontzertuak ikusteko eta areto ahalik eta txikienak, taldearen tamainaren araberakoak, izen bat emateagatik eta ez bakarrik lekuagatik, baita bertan ibiltzen den jendeagatik ere Jimmy Jazz aretoa aipatuko nuke Gasteizko areto elegantea. 3 esango ditut, hasieran 2 neuzkan pentsatuta, baina 3 aipatuko ditut. Bata, lehen aipatu dudan Parral Tabernan, Willis Drummond lehenengo aldiz ikusi genuenean, 2007 edo izango zen, eta bete horretz gelditu ginen. Bigarrena, Gasteizko Ibu-Hots aretoan, dagoeneko desagertuta dagoen aretoan, Inoren Eroniren kontzertu bat, Inoren Eroni askotan ikusi dut asko gustatzen zait, baina gure izugarri izan zen. Eta hirugarrena, Bilboko Kafe Antzokian, The Soundtrack of Our Lives jo zuenean, azkenekoa jo zuenean, gure ere ikaragarria. Ez daukat oso garbi, uste dut Gary Mooren Blues Alive izan zela aspaldi, erosi nuena, baina badakit litxera sartu zen lehenengo disko edo zinta zein izan zen. Kik eta Jose Ramonen Txisteka Misteka bat eta bi sartu ziren, horiek oso garbi ditut eta asko entzun dituen. Bateratxo erositakoak, bata bigarren eskukoa Rupert Ordorikaren Ez da Posibleren edizio bat viniloan, eta bestea Damien Juradoren Reggae Film Star. Biak viniloan.